Bueno, egunon guztioi. Bueno, oraindik an ikusten duzu hemen bi jarraitzen dugu, ez? Aske, eta bueno, lehenik eta behin, ba, musu gigantea, pues, Ainara, Saioa, Asierri, eta bereziki, ba, Naroa eta bere familiari, Naroa dakizuen bezala, ba, lehenengo gaua pasatu du Martuteneko espetxean. Eta bueno, eskertu nahi dut bereziki eta, ba, gure auzokidei, herritarrei, pues, Eibarrekoak, Elgoibarrekoak, Arritakoak, Iturramakoak, Deustukoak, Gasteizkoak eta bueno, Euskal Herrian zehar ba, gure egoera salatzen eta ibili diren Euskal Herritar guztiei. Eta bueno, ba hori, jarraitu behar dugula borrokan, desobedientzia bide horretan sakontzen eta bueno, gaur behintzat hemen aske jarritzen dugu, bihar ez dakigun hon egongo garen, baina bueno, behintzat hori, Euskal Herri aske batean bizi nahi dugune enean, ba hori, ba, lanean jarraitu behar dugula, eta bueno, ta animo guztiei, eta hori, borrokara, eta lanera, eta utxi gor, bale? Venga, animo!